integralekin ariketak egiten. Kasu honetan, integral trigonometriko bat daukagu. Eta bere gaiak, sin bi isa, kos iru isa, de isa tira. Orduan, hau askatzeko lehenengo pausua, kos iru isa, bakoitia denez, banandu egingo dugu. Zertan, kos bi isa, eta kos isa. Beraz, sin bi isa, kos iru isa, de isa geldituko da. Berdin, sin bi isa, bider. Kost bi isa, bider kost isa, bider de isa. Behin hau daukagula, T eta DT definitu ditzakegu. Beraz, kasu honetan, T sin isa izango da. Eta DT sin isaen deriva da, izango dela kost isa de isa. Behin hau lortu dugunean, baloreak ordezkatu ditzakegu. Beraz, sin bi isa bihurtuko da, te berbi. Bider, kos bi isa, bider, kos isa, bider de isa, izango da, kos bi isa badakigu dela, kos bi isa, gehi sin bi isa dela bat. Beraz, kos bi isa bat, ken kos bi isa, izango da, sin bi isa, beraz, bat. Gente, per bi, ze kos bi isa, bider, dete. Eta behin, hau daukagula, zera egin dezakegu. Hau, izango da berdin, te berbi, ken, te berlau, bider, dete. Orduan, hauek, integratuko ditugu. Beraz, hauen integrala ondorengoa izango da. Teberri den integrala, teberriro, zatiru. Isarekin egiten dugun modu berdinean. Eta teber laurena, teber bost, zati bost. Gehi, ka. Kau oso garrantzitsua da. Hau gabe, edozin balio izan zitekeen. Honek erakusten digu integral batena dena, eta ez balio asko hartu ditzakela. Beraz, hau izango da, sin iru isa, zati iru, ken, sin bost isa, zati bost, gehi, ka. Eta hau izango litzateke, erantzun.